Ikaragarria da zure historia, Errusika, esan zion Zirenatxoak, baina orain leher eginda zaudela nabaritzen dut. Abentura horiek ahantzi eta zatoz nire besoetara atzeden ardezazun. Eta hau esanez, Zirenatxu batibua kantatzen hasi zitzaion estiki. Txun, kurun, kutxun, kurun, kutxun, kurun. Denbora luzean egon zen Errusika lo. Bapatean, Zirenaren ahoz goxoak esnatu zuen. Errusika esnatu zaitez maitea. Rotterdamera ailegatzen ari gara eta. Une batez, lozorroan jarraitzeko tentazioa izan zuen Arkakusoak. Etorkizunak beldur pixka bat ematen baizion. Zer egingo ote zuen Rotterdamen? Nora joan ote zen ez baldin bazuen Errusiarako bidea zinongo ideiarik? Zuritxu Petrek Estebeteen kamioneta hura gelditu egin zen bapatean. Rotterdamen ote? Ez, autopistako lasaigune batean gauden. Itxuraz, gazteak bere burua zertxobait txukundu eta mokadu bat jan nahi zuen Rotterdamera ailegatu baino lehen. Zerbitzugune hartan, eskuak eta aurpegiak garbitu zituen, eta taberna zabal eta argitzu batera abiatu zen. Beroa zeukan nonbait eta alkandoraren botoiak askatu zituen, Zirenatxoaren eta Errusikaren egoitza begibistan utziz. Hamburguesa eta garagardo txar bat eskatu zituen, eta ezen konturatu neskatila batek gertutik jarraitzen ziola begirada gainetik kendu gabe.